Lehenbiziko sakea. Ez du presarik txapak, honek ere nahi du protagonismo tartetxo bat. Ari da moskortzen, azkenean Urdin, favoritoentzat. Arioak zein sakea, Urdin. Pelota azkar aukeratu die. Garbi zegoeken. Numero ondo hartuta. Aurretik, begi zongiloa. Pilotarien datuak ikusten ari zarete, Beñarrez Eustarena aipagarria da. Lau urtez segidan binakako finalean sartzea, baina horrekin batera esan beharreko, oraindik 26 urte besterik ez dela. Eta hemen berriz binakako historian izan den txapeldunik gazteena Irribarria, eta hemen gaur egungo atzelari txapelduna Zabaleta. Hasi da partida. Elezkano boleaz nolabait eraman atzera Irribarriak. Boleaz Beñatere. Korriek jo dituzten biak, boleaz jo dituzten. Botez orain, Bergararra. Zabaleta. Bizi. Biltzek, Beste pelotarroa baino emandakon, Erasateko modukoa. Bai, hemen gainea esateie frontoi honetan pelota gelditu ikeila eta baino, asko arrotu beharrik etzego honekin miniteko. Bien tartera Zabaleta. Eutsi Beñatek. Baina bizia inundegin ora ez, Jose? Ez, esateipa, ez dala. Frontisean eta ez du oso normala, baina lurrean ibiltzen dena, ala behar gainera, lehen baian. Pizu hartzeuna, eman dakon. Eraman Beñatek. Agintzen hasi dira Urdinak. Eutsi Bergararrak. Zabaleta. Daneu sartu da. Eta hor txikitzera joan da. Haze eskapada egin duen. Hor Zabalean dagoen argazkilari talde horrek. Arraskotik kanpoa ze, para indudu nituen da. Susto galanta bai. Txikitzera joan da. Eta hor Zabaleko arrastoarekin paraleloki jarritako kamera bat badugu guk. Eta gero haren segidan argazkilariak lurrean eserita eskapada galanta egin dute. Irribarriaren bolea Fierra eta Lainerusa aipatu du. Bentxiago Fernando Arretxek. Txikitzera joan da, baina txapapera alde egin dio. Bat eta huts Gorri. Sakea oso laburra eta gurutzatua. Eraman Zabaletak. Elezkano. Orzatu gabea, baina indartsu. Eutsi. Beñat. Otamanoa Ikerre. Gantxoa. Behar bezala bihurritu gabe. Atzera Danelek. Pilota gaiztoa, aderki atera du Jose Javierrek. Erraz hartada. Eta kantoa Gorri. Ezkerkada indartsua jo du. Beñat Rezustak eta erantzunik gabe geratu da.
2-huts. Aste honetan egindako elkarrizketa ugarietako batean esan du Beñatek partidako gako nagusia aurkariei eroso sentitzen ez uztea izan daitekeela eta erabat bat natorrek irakurketa horrekin, Josean. Partidu gutxitan pasatzeko. Eta eutxi bakarrik ez, agindure indarrezakek eta gauze lana zaildure bai. Eta lehenengo tatuntan zaildure intzizkiek. Pelota arrimatu, pelota zaile jarri. Eta guaingo pelotak adure bai. Agindu eta hor behatziko adron hiltzea puntak eta indako tatu bat izan deko. Eutxi bakarrik ez, agindure bai. Noitzik eta behin behintzat. Gora joan zaio Zabaletari, 3-huts. Rezustaren gurasoak eta Zabaletaren aitona ikusi ditugu irudietan. 3-huts. Gorrientzat orain arteko 3 tantoak. Olea indartsua. Atzera Danelek. Pelota gaiztoa. Eraman. Bai. Ondo. Bolea. Denbora eman dio Zabaletari. Sokora Danelek. Atzera Ikerrek. Badu. Eraman nolabait. Rezustak. Atzera Ikerrek. Honek ere badu. Eutsi Beñatek. Langile Irribarria. Ezkerre haue pelotak agarra. Sokora. Atzera. Sokora Elezkano. Abagunea behar bezala baliatu. Erkideña eta zezartada. Bederatzi eta laurdenetik Jose Javier. Ematio galanta Jose Javierrek. 8 terditik jaso Beñatek. Ezker bolea gozatu gabea. Sotamanoz orain. Atzera Danelek. Denbora eman dio. Olea gaiztoa. Ongi Irribarria baina kanpora. Altxa egin du, txapa gainean jarri du, baina kontrakantxara joan zaio. 4-huts. Zabaleta. Irribarriaren aita. Eta aita bezala zintzurra freskatzera dator semea ere. Eta agintzea ezin pasa, bikote urdine esan dio. Txapelketa guztien partidu guztietan nagusitu dila, baina gaur orain arte nagusitasunik ez zeukea, Eta... Lehenbiziko tanto hartan. Antxe, aukera batzuk, baina zen Rezusta eta Elezkano biek gehiotan agintzen. Iribarriak ez arpaso batzuk joitula, baina partiduko ekipenik etzeukea. Materialari erreparatu da, Josean, gaur egun ikusten ohituta gaudenarekin motela iruditzen zaidan. Bikaine dek, nahi gustatzen eta material hau, eman dago da militekena, baina ez da botearroa, Gaur egungo ohikoa, Ez, erdi botekoa, eman dago pelotan militekena eta esekentea eta pelota material egoki eta oso nahi gustatzen. Dirua gorri kolore hartu du, Lau eta utxekoarekin, dirua honetan, gorri. 4-huts eta dirua jada gorri. Sakea labur. Sotamanoz erantzun Irribarriak. Jose Javier, gaizto. Beña, eman dio galanta. Ia buruz gain pasa. Danel.
Atzera nahi honek ere, Sotamano Ziker. Gantxoa. Eutxi Ikerrek, Rezusta. Zabaleta. Erra pilotaka da. Erditxost. Irribarriaren boleak aba indartsua Zabalera. Jaso. Danelek. Jose Javier. Ezkerrez urrutira. Eta Urdinen lehen biziko tantoa. Aurreko pilotakadarekin asko behartu du Danel. Irribarriak. Gero Keinu. Ezkerrez jotzeko naturalago zetorkion eta ezkerrez jo du, baina alere eman, galanta gainera. Eunda emeretzi pilotaka da. Sakea Irribarriarentzat. Danelek erantzun. Atzera orain. Irribarriaren ezker Sotamanoa. Danel sartuko da. Txokora oso bizi eta tanto. Urtartea. Bientzat zen, nik uste, eramateko modukoa. Bientzat zaila, baina bientzat eramateko modukoa, baina Gelditu ditu biak gelditu egin dira. Lagunari begira gelditu dira biak, hemen ikusiko dugu. Eta gero abiatu direnerako pilotak bigarren pumpa egina zuen. Elezkanoen sakea. Golea zerantzuna Ikerrek, baina gaizki, 6-1. Lehen laurdena jada jokaturik. Eta alde haundia dagoeneko gorriek. Favorito urdinak ziren gehienentzat, baina askoz hobeto sartu dira partidan. Gaur egungo txapeldun ordeak, Elezkano eta Rezusta. Oaiti denboa zeo, baina aldatu indarra zeo. Aldatu indarra honez. Zabaletak ez dik beterreno eraman. Rezusta gehiotan agintzen, pelota txar gehiokatzen. Azez lantada eman dion Irribarria. Irribarria ematen di, jokun daula. Baina Olea, horrezko asmatu. zarpazo latza jotzen nahi de, baina Rezusta bikaine uste nahi zaiok eta gero aurrekotan dutan berriz. Aukerako orain arte ez dizki gehi izan baina ez dek aprobetxatzen nahi. Beñat. Oso bikaine, Beñat, Eta oso fresko. Eutxi bakarrik ez, eman gainea. Bai. Gero bai zarpazo latzak ematen nahi de, baina orain arte bikaine usten Rezusta. Partida osoan eustea ez du berraza? Ez. Eta bikote urdinek lehen esan dio, txapelketan zehar partidu denatan agindu ie. Da arazo izan dizkio partidu galdu dizkie, eutxienen da gero Irribarria bukatzeko garain asmatu izkiren.
Hor ere ez du asmatu, erdibidean harrapatu du Zabaleta, baina ezken sotamendu. Primeran eutsi dio. Gaur orain arte Iribarria pelote onda ondo aidek, ematen aidek, defensan ere nahiko ondo. Baina gero bukatzeko garaien da, orain arte konfiantza handi gabe. Zabaleta ez du arrotu. Eraman Beñate. Harin mugitu beharra zegoen baina. Harin mugitzen dago. Jaso airez ere. Ongi joan da bila baina ez da sartu. Erraz. Rezusta. Jaitsi Zabaleta. Eta horrefekto duen jokaldia egiten hasi da Danel. Oso traketsi irten zaio. Ez dut eroso ikusten Zabaleta. Rezusta asko zobeton sartu partidu, baina hain asko gelditzen da. 2-6. Pilota zaila eramandu Beñatek, eta hemen ikusiko dugu. Danelen jokaldia alegina, pixka bat oinetara etorri zaio. Bai. Sartu intzaio. Belaunetara etorri zaio. Gorputzea sartu zaio. Eta hor dejada ira izan dudik. Efetokin. Oso behetik ere bai, eta giroa. Ikusmin gorena. Favoritoen artean hasieratik kasik denek sartzen zituzten bibikote leian. Irribarriaren sakea erdira naita ongi eutsi dio Rezustak. Zabaleta. Bederatzitik, Jaso Beñate. Irribarriak eutsi baino gehiago. Zazpira. Beñati txapelketan ez bezala, izaio girteten eskutik, Bai, hor atzereko partidu dugu. Horrentxe galdugu. Itzein ezten asizkeo, beti pasatzen dizero. Azerla meintzat. Bai, txapelketa beti izate dio honengatik, mutil honengatik. Puntu nestalmene bere eman iteula, eta oso pelota izentratu ala, baina atzereko unen Donosti ikusi duen fresko zeola. Oso fresko zeola. Eta gaurre hoxe erakusten nahi dut. 3-6. Sakea oso Zabalera. Erki Beñat. Zabaleta, fronti serdien jota. Oso girrez uste. Bada hemen. Ala eta sasoia. Gantxoa Irribarriak. Baina bihurritu gabe. Arrastok ezin bilatu. Golea Danelek. Eskaba gama zidio. Barkamen eskatu dio orain. Indartsu Danel. Bai Rezusta ere. Zabaleta ere bai. Tanto erra joatzen nahi Zabaletare, ematen di partidunia. Va Torrela bere onera. Va Torrela. Erra Beñaten ezkerka da. Bai Zabaletaren eskuinka da ere. Jaso Beñate. Ezker bolea txokora. Garbi, Iker. Eitxi Zabaletak, gaizko eta kanpo. Oso mi eitxia izan da. Zeharo gaizkotu zaio. Danel Ezkan hori. Final handia gaur Bilboko Bizkaia pilotalekuan, baina ez eguneko final bakarra. Gaur Beasainen Euskal pilota egokitua Master Cup txapelketako final handia jokatu baitira. Adimen urritasun mailan Leire Esnal eta Eneko Sagarmendi txapeldun.
Sheila Kueto eta Iraitz Zuegunen aurka 25 eta 17 irabazi dute. Eta gurpildun aulkideen mailan partida handia eta estua Joseba Lasa eta Beñat Lizaso irabazle, Javier Etxezarreta eta Asier Navarirasen aurka 25 eta 24 jaialdi berezia, hunkigarria eta bikaina Lejon Daiela irabazlei, txapeldunei, txapeldun ordei, parte hartzaile guztiei eta antolatzaileei. 4-6, Beñatek eraman, Irribarriaren gantxoa. Olea, loratua. Zulo ondia zegoen hor. Jaso Josek. Oleaz kolpea tira eta eman egin dio gainera. Askatako eman gainera. Irribarria. Ongi. Irribarria numero geztituko onak, Hola, Oatxe, eskarpatan sartu zuak eta tantoa aputatzea bat egindako txarrezela. Baina gainan zen errebaten antzuze bile. Etzatak ondo jokatzen ari dela irutzizatak. Pelota eta abidadura ematen ari dela, sotamanot asko laguntzen. Ematen bai, baina geho bukatzeko garaien ez konfiantza gutxi xamarri ikuste, dikaraz bezala ikuste. Daikaroi galdu errazezke. Bost eta 6. Partida berdintzeko aukera. Irribarria eta Zabaletarentzat. Gainean da. Atzelaria gongi eskatua. Erki Jose. Asko ikasi du horretan. Azken 2 urteotan gorakada nabarmena egin du horretan. Etxarren datak. Hace zartada eman dion Elezkano. Bai, Beñatek ere. Zazpitik Zabaleta. Baina Zabaletan bi esartu de partidun, Dudatzuk hasieran. Baina ia eman da eman. Mazokin bezala eman. Eta denatan gozatu, denatan urruti jarri eta partidun erabatia sartuta ikusten dit. Iribarria esan detena, noleakin. Abiadura bai, baina Zabaleta, iritsi eta jaso. Ordanelek eskuinez ahal izan duen lekuraino jo du. Eta goiko txapara joan zaio Irribarriari. 7 eta 5. Eta noleaz da ikusten denen balaizen pentsatzen den kanpotik. Konfianza falta. Noleagin. Eskarrantxokin konfianza falta. Boleakin bagik behantzat errezagoa dek eta gaurriak gehinetan bolea sartzen nahi dek. Eskarrantxokin bain arte etzio funtzionatu. Sartuan eta Zabaleko arrasta hozti bilatu eta hortan bilatzezio batzea gaurre. Irribarriai, aitzikioa bilatzezkeotan hortan txe. Hala eta guztiz, Josan, azken tanto hauetan partida gartu duen dinamika, Urbinen aldekoa izaten hasiote den nire iruipena. Ba, esan dit, Zabaletan die hasierako tantoetan dudatzukin hasiala, baina ematen nahi dela, eta partiduko ritmoa beha markatzen nahi dela. Atzeneko 3 tantotan. Rezustak bat egin eta bat galdu, Zabaletak 2 egin eta 2 galdu. Elezkanoan sakea. Gora joan zaio. 8 eta 5. Misterio hundirik gabeko sakea. Baina tantorik onenaren balioa duena.
Eta nik Iribarri argati izan dit, baina Elezkanok ez dik indago ike, Ez, aurrelarien datuak ez dira honak ez. Iribarria gaztea, irudietan. Iaso Zabaletak. Aire zazpitik Danel. Indartxo konsejalia. Txikitzera joan da. Eta txapapera. Eta galdutako asko. Galdutako asko. Bost. Lehen bizikoa ere txapapera joan dako bolea izan du. Txikitzera joan eta txapa azpira, oraingo honetan ere txikitzera joan da, oraingoan txokoan abiadura bai, baina zehaztasunik gabe. Aserra Iker bere buruaz. Zabaletak, Ole Adamelek, atzera Ikerre. Rezusta, gozatu babea. Iribarriak atzera. Orain bila, txokoan, Gairbi. Eta bere burua saldu, Zabaleta geraman nolabait, atzera Danelek, Iaso Ikerrek. Kanpora, aukera ederra izan du aurkariak, lekuz kanpo zeuzkala eraban hasita zebiltzala. Arrun gaizki jo du pilota, aurrelari bizkaitarrak, batere indarri gabe loratua eta gainera kanpora. 6 eta 9, eta Josean distira baino, askoz ere nabarmenagoa du tentsioa. Tentsioa, patipa bi aurrelarik, Bi aurrelari nabarmentzen zaiek tanto dukatzeko garaien, Nerviok, tentsioa, errespetoa, ikara, arriskatzeko, eta baina arte ez ditu asmoatzen nahi. Eta, hala, ez da gerreza, Bikote urdinek 8 galdutago izkie, eta hala partidu sartuta seitzei, ez da gerreza hori, Bea, tanto atinda. Guntza ere asko ite maitute. Emane asko ite ziren, behartu ere asko ite uzki aurkarik. Eta oaino pelotarren ezaratzen, baina... Bat ere gustatu Iribarriaren sakea. Oain artetziak finalo ona. Ez, jokoari dagokionez, ez gaitu finalo ona ikusten ari, ez. Iribarriaren sakea Rezustaren zat izan litekeen onena da. Eta teorian zailagoak zirenei erdikoi eta zabalekoi erki eutsi ondoren errazenak aldegin dio txapazpira. Zazpi eta 9. Danel, ia pasatutakoa. Pilota garbia Zabaletaren zat. Ez du gozatu. Bien tartera nahi zuen, baina horre ez du bat ere asmatu. Aramarrak. Zabaleta. Ze txispa, zezea, Ze besamutur. Gantzona, eraman Danelek. Bolea Zabalera indartsu, eraman eta efekto pizka bat eman txokoan. Ikerrek, eta tantoa urdi. Partidu aurratatzo Ikerra ditzu dara zeo. Horrengoan hori mugitu Beharki mugitu. Eskargantxo, ondo markatuta abiadura man. Abiadura ikaragarri eman dio.
efektua Danelek eta azkenean Ñakoa eta tanto. Lehen biziko 15-tik Gorriak aurretik 4 eta huts eta 6 eta bat aterik handienak. Partida berdintzeko beste aukera bat Urdinek. Etzen baleko hori ez. Ez zuen, erraza. Eta Beñatek berriz bai. Ere tanto atera du Bizkaitarrak. Barrua indi pelota horrek, frontu zizeatu, eta horrez usten harapatu, oso barrua, efektuak iman diola iritu zata. Efektuak altzio, bai. Efektu handia zuela. Hor ikusten den, nola itxean ustez, barrua. 10 eta 8, ez da oraindik berdintzerik. Belauniko gero efektua ematen saiatu da. Utsala Kausi tantoa bukatzera joan da, baina eramaterik ere ez. Ezker bolea Txokora, hori zen Fernando Arretxega ipatzen zuen bolea, bien tartera Indartsu biotako ezker bolea, ezkerka da indartsua eta luzea Zabaleta. Bolea Ikerrek, eraman Danele, beste bolea bat, eskura etorri zaio eta bihurritzera joan da, eraman Zabaletak, Danelen ezkerzearra kanpora, aukerari garbienetan, ari da utxe egiten Zara Tamarra. 9-10, atxeden setera ator Zabaleta, esertzeko asmorik gabe, alere. Baina aserre. Ez da bileroso. Eta 10. Partida berdintzeko beste xantza bat Urdinek. Hor duzu Zabaletaren amorrazioa. Eta pilotari ez ezik zalei ere nabaritzen zaiek, joxan urduritasuna, tensioa. Olako unetan ala izaten dek, Pelotaik esatek, eurotan gozatzea zail izatek, Eta sensazio gazi gozak izatetik, eta pelota zalek eta inguruko jendek, inguruko pelota zalek, familie eta herritarrak, eta deneti, sufriture bai eta gozature bai. Gero, ingurukoak izan ezarren ere, ezagutzen ez ditugu edo zein mutiko edo neskatik hori begira jarrita ere beti jartzen gaitu bataren edo bestearen arte. Irribarria bien tartera, eraman Danele, bukatzeko adu, hor da Beñat, Zabaletak jasoa ze pilota eraman duen, gantxoa, hori, eraman eta barruan, atzera Beñaten, ezin pasa ze kanpoa. Peñu, atzera Beñaten, eskun sotamano Zaramarra, Zabaletak zenolako pilotak eraman ditu. Arrigarri izan. Arrigarriak eraman ditu. Bi bata bestearen atzetik. Eta berak emateko aukera emango aldio. Jeitsi. Txokora. Bizkaitarrak. Nekagarria doa oso. Beste bolea bat. Ongi Iker. Rezusta. Beñat, zazpiter ditik. Hor irribarria pixkatatea behartzen laguntzea, tanto gorra izaten nahi da. Oso gorra, Zabaletantzat. oso gorra.
Hor Besagain sekulako eman dio, eta Beñati erori egin zaio. Lehen biziko aldiz, ados jaun Andreok, ados! Atxeren seteratoz lau pilotariak, ez dakit etenaldirik eskatzeko askorik baute duten. Guk ez dugu iragarkiei lekurik emateko asmorik esertzen ez badira, etenaldia eskatzen ez badute. Eta ez dute asmorik, tanto gogorra izan daba. 37 pilotaka da, baina ez danbada mankageldian joan. Asko ibili beharrekoak izan dituzte, batez ere Zabaletak, zen olako pilotak jaso dituen. Eta azkenean Beñatek garbia galdu erdi-erdian. Eta horre mandik ematezin, Zabale iritsian pelotartan, eraman eta kanpo etorri batzula, baina efektu gati barrua sartuek. Zabaletarena. Zabaletarena, bai, harrigarri izan da pilotu be. Aurrera txokon altzatak jo Zabalean da, nola junda. Txokoan oso gaiztoa, eta Zabalean ere bai. Eta hau ere badu pilotak, polita, aldageletan elkarrekin, aurkariak eta gero bataren ama, Beñaten ama, bestearen Zabaletaren betiko maisua, eskudero, denak hortxe elkarrekin. Eta denak indarka. Eta bultzaka, denak bultzaka. Isilik. Haber ez ditean antzematen. Erki eutxi dio erdiko sakeari gerrezustak. Atzera Jose. Hau biziagoa du. Bai. Antxoa Irribarria, markatua, jaso danela. Ongi, Jose. 200 pilotakatik gora, jada. Asko maten, hau frontuzetik askot gehi baten. Bai, hau bestelakoa du. Bai, eharra bomba, zera. Otamanoa Ikerrek, badu, ozkakadoa. Eutxi Beñatek. Zabalean, Zabaleta. Eta Amar berriz ere gorriak aurretik. Elkarrekin solasean Elezkano eta Rezusta. Elezkano, sake ateratzeko prest. Zabaletak pilota noiz eman dio. Jaso Zabaletak. Lanelen gantzoa, bizia, baina ongi. Irribarria. Zabaletik Jose. Ezkerbolea erdira. Jaso Danelek. Beña. Kontuz eta tanto. Suerte ikaragarriarekin egindako kantoa. Horrelakoak asko izaten ditu Beñatek. Eta hau, jasotzerik ere ez du izan Aramako aurrelariak. 10 berdintzea lortu dute, baina gero Zabaletari gora aldegindako bat. Eta Beñati
Ezker horma askoio eta oso zabalera joan zaion beste honekin. Lehen bizikoan jo bai, baina biltzerik ez baitu izan Ikerrek. 12-10 iragarkietarakoaz. Bilboko Bizkaia pilotalekuan 12-10 aurretik dira Elezkano bigarrena eta Rezusta. Eta horrentxe parean behar ditepa apustueko, Xon? Bai, hendik etxeketan dizita, hitzen baino nik uste nik pentsatzen, pare txun gila. Mikel Arunbe, arratsaldeo. Apa, arrastio. Bueno, ikuskizuna ez dute bakarrik aurrelariek ematen. Aze partida jokatzen ari diren bi atzelariak. Bai, nitzako mailan dina motean didiezenak Rezusta eta Jaloeta diz, ez? Bi aurrelariek ondo hasi diez, igual dan apurret hobeto, bai atzelariek kriston ritmoa jartzen, kriston peltazok emoten, eta izan guztu ematen holango partidot ikusten. Zer gertatuko da, Mikel? Nik uste amaiera arte holan segituko dabela partiduek, eta azkenengo txapan erabekiko da, ez? Utxek gero eta piso handiago hartuko dabe, eta oso entzun dan dikotea, geroango dago txapela, nire ustez. Eskerrik asko, Mikel. Bale, seguro. Mikel Arunbe. Aiko pilota enpresako atzelari Galdakoztarra. Eta dirua aipatu duzue, Xabier eta Josan, aurreko tantoan, urdinen alde, 80 orain berriro ere parean. 13 parean, baina partida aurrera doa, orain 3 tantoren aldea handi xamarra da. Ongi eutsi dio Irribarriak. Zabaleta. Zabaletik. Olea. Indarsu, Danel. Bai, bea pelotaka eta aldea ezente, zeu bikote gorri da sartu, arrazak galdimen laguntzeko. Sokora, ezkertzea Raikerrek. Hor buelta emango dute. Neuri buelta ematekoa iruditu zait. Bai, hor aurren gelditu zaik gatzereko momentu gurutzatu dute Zabaleta bea eta... Ez baitu ikusi, nondik pasa behar duen Rezustak edo ez du asmatu. Ezkerrak beti leku gehiago behar baitu. Bai. Ezkerra beti konturatuko zarete, beti Rezusta Zabaleta baino askoz ere zabalerago egoten dela, sakeari erantzuteko ere zabalean jartzen da. Eta buelta emateko modukoa ez, buelta eman beharrekoa iruditu zait. Hala eman dute epaileek eta ez da protestarik bat ere izan. Zabaleta. Haundi eman zidok, baina hor ostea eta moleaz. Honek bai pixue. Honek bai unik pixue da Rezusta bikain. Bintartea doktore. Bara. Barruan. Kaine tantoa, Irribarriana. Larri baina barruan izan da, bai. Benetan ederra izan da. Benetan ederra. Jose Javierren zartpazok ikeragarri, gero mole hori bintartea bikaine, eta gero botea. Botea ez izi, gauz asko iten ezker bikain horrekin, ezker handi horrekin, baina bain gotan doktore irikidik. Oteta Ezkurra, arratsaldeo. Kaixo, arratsaldeon. Zer iruditzen ari zaizu finala? Bueno, oso gorra, ez oso polita, finala hor dagoen ikan hautsi gabe, hasieratik hasi dire, bueno, tanto batzuk hartu dute Rezusta eta bestea, baina Zabaleta dago indartxu, eta besti egola tanto que eusten, eta bueno, bestaletik ikusten dut Rezusta oso agresibo, ez?
oso agresibo, Erezkan oso agresibo, eta, atzelarik nola konpontzen dira, bueno, nik uste partidu oso gorra izaten ari dela. Eta hartzalio zitsurari. Bueno, ez dakit, hangikan partida hotxi gabe da, ez naiz guztitzen, ez? Bueno, oso politia finala, oso merezionantea, eta bueno, bigarren partean nola gorka usten duen finala. Eskerrik asko Poteto, segi gozatzen. Poteto ezkurra. Erremontista historikoa eta zeutxa egin duen orain Irribarria. Hor mugimendutanea ez dakit ibili, motelantzen ibili lehen, hau jarri behar pelot horrena ikustuen. Anguloa jota, pixkana ate ingo zala, eta denboa izan dik, gehore, baino behandu ibili. Bai, gero ere izan dik, denboa. Behandu ibili. 14 eta 11. Berdinketa bakarra izan dugu. Bestela beti gorriak aurretik. Eta psikologikoki ere eragiten baitu horrek. Beti atzetik. 400 eta 20 pilautaka da. Erreztasun handik ematen, ditu. Gehi galtzen, semifinaletan da horri partidutan. Erakustaldi gintzizkin da oso zuzen jokatu ziren alei galdua behia, baina gaur erreztasunek ematen ditu. Bi atzelarik jokatzen ditu, asko jokatzen ditu. Partidu gogorrazia, gogortundek, baina aurrelarik errematatzen garen da ilunantzen ikustezkut. Ilunantza. Ikara, errespetoa, tensioa. Gainean da. Bien tartera Zabaleta aurreratu eta errematerako baliatzen saiatu da. Danel. Lagundu behar ezoke, ikusten den, gaintzen bi jota. Olea ona. Rezusta lana pilatzen ari zaiola. Atzera, Elezkano. Txokora orain. Atzera Irribarriak. Nola, atera Beñatek. Zabaleta, arrotu gabe. Txokoan, errematea. Efektu ondia eman dio eta tanto. Zen olako efektua eman dio orain honetan Danelek. Ikaragarria. Erretirapenean ikusiko dugu. Baina barruranzko efektu harrigarria eman dio. 15 eta 11. Eta partida eteteko asmorik ez aldute, Urdinek. Begira, Undine eman ziren, hemen ikusiko jo. Horre hartian zematen deke. Egundokoa eman dio. Eta nolako amorrazio keinua egin duar. Horri ikusten da ederki, slow motion irudietan ikusten zen. Nola zijoan pilota, itzulka, eman dion efektuaren ondorioz. Amabost eta 11. Irribarriak bolea zerantzun, indartsu. Gainera etorri zaio Beñati, ederra du, Jose. Jeitsi, aurreratu eta ireki. Barruan eskuinez lehenbiziko pilotaka da Beñate. Eta zazpira. Ia, bigarna segidan. Zabaleta urruti xamartze bilen, atzera. Irribarriaren gantxoa bikaina, jaso Danelek! Zer egin behar dut Iker, txokora. Bote kaskarra intzio. Bai, bote kaskarra indio. Ez du, pentsatzen genuen abezain abagune garbia izan. Gantxo edarraren ondoren. Beste aukera bat, ezker bolea indartsu. Zabaleta, honek ere efektu eman dio atzera Danelek eta tantoa gorri. 16 eta 11. Nik uste orain etengo dutela. Atxeden setera Zabaleta eta esertzera iragarkientzat tartetxo bat.
6 eta 11. Gorriak aurretik. Eta urdinak kinkalarrian. Horatu Jaun Andreo gaurko finalaren ondoren 3. partidarik ez dugula emango. Saio berezi bat egingo baitugu Pedro Mariko Ikoetxea buru dela goi mailako 3 aditurekin. Abel Barriola, Mikel Idoate eta Juan Mari Juaristi Atano 13. Eta larri zebiltza gune honetan urdinak, Josan. Bai, momentu txarra pasatzen bai. Hemen batit Irribarria ez tekasmoatzen nahi. Horra aurren aukerak izan dizki bukatzeko. Eta guain berriz Eleskano berdin momentuetan ikusi lana pilatzen ari zaila errezustai, beha sartzen. Abiadura ematen, asko laguntzen ari da Eleskano. Eta Irribarria berriz zin asmoatu partidu guzti. Da guain bai, tarte hontane, aldein dien tarte hontane ez bate asmoatu. Gogorrazia. 476 pilotaka da, Irribarriak boleaz erantzun. Gildu Danelek, Pelototan esartu hartzen, txarra ikola ikusita. Indartxu Beñat, aztertu gainera. Danel, Sotamanoz atzeratu. Denbora emango dio Joseri, jaso. Bolea Indartxua, Iker ongi. Arroizak bere leku hartu du berriz. Beste boleakada bat, barruan eta tanto. Azte zartara eman dio. Milimetroren bateatik izan zen barruan. Milimetroren bateatik. Etzin, joun bezala etzin, ematen iriki behar zuniko la pelota gaitea, Zigarro paperik ere ez dut uste sartu zenik. Horra atzeneko momentun, ezkerrea ziak eta Pelotaren eta kaparen artean, hor. Ikaragarri behartu du. Azte zartada eman dio. Begira. Hor ez da ikusten. 12 eta 16. Gatza hundiarekin jokatu tanto honetan. Ikerrek. Begira, arrastan noraino joan den. Hemen kontrakantxa bezain zabala da. Aulkiak 10 bat metrora egongo dira. Eta artekariak zortziterdi bederatzira, baina haien ganaino joan da arrastaka. Eraman Beñatek. Beste boleakada bat, Ikaina. 13 eta 16. Finalistiza, Arratsaldeon. Bueno, emozioetzaio falta finalari. Bai, nik uste dut final ona baino emozioa duela gehiago eta momentuz horrek eusten dio partidoari, Pelotariak dena ematen ari dira, baina nik faltan botatzen ari naiz aurrelaria pixkatxo bat hor gehiago zartzea, Iker sartu da bezala, Iker sartu egin behar du, partioa irazi nahi balin badu, sartu egin behar du. Oraindik ez dago hautsi da. Oraindik partioa asko dau, eta edozein irazi dezake, baina esate dizut, Ikerrek sartu egin behar du, Danel aida saiatzen gehiago sartzen, baina aurrelariak tantoa bukatu behar du. Materiala? Hartzako aproposa. Eskerrik asko, Marte. Garautzailea lasai dago egindako lanaz. Materiala proposa dela dio, eta material bikaina dago. Aitzakiari gabea. Makina batek izango lukete aitzakia, material mota honekin. Oantxe, bai. Makina bat geratuko luke, Josan. Eman muikutzeko eta emanezko eta kentzea hemen zortzitik seiazik kentzen, Hemen zortzitik ezik kentu aurrelari eta ala behar di pelotan, jotagon minutetena. 14 eta 16. Oantxe, indizkik. Egoerarik larrienean zeudenean. Oantxe. Biztu da Irribarria. Aurrea indik eta oantxe. Hoi indarrik, aurrea, ikara gutxi. Eta bileakun pelotana. Ezkarra antxoa bilatu. Erra izan da. 14 eta 16. Zabaletak 3. txapela luke. Lehenbizikoa 3 jorekin irabazi zuen. 2. iaz Ezkurdiarekin.
Irribarriak eta Rezustak elkarrekin irabazitako bat dute, bigarrena lukete, Elezkanorentzat lehenbiziko litzateke. Behar bezala jarri balitz, aukera ederra zuen, baina... Ederra zin. Baina bai aukera asko izaten nahi dek, Aukera asko izaten nahi danez. Ematera joan da. Euskal lekua galduta ikusi baitu Zabaleta. Elezkanoren keinuarekin Zabaleta pixka bat aurrera egin du eta Beñate pentsatu du oraintxe eman behartzioan ba. Ematera joan da, baina lurrera alde egin dio. 15 eta 16. Beñatek galdu duen laugarrena. Lauterdien pumpa. Ez oso luzea aurrekoa. Zazpiko arrastotik gertu ibili da eta nik uste oraingoa ikaraz atera duela. Zabaleta. Eutsi Beñate. Sartu eginda. Eta erremate ederra atera gainera. Orain Sotamanoa. Ez da erraza. Buruzei pasatzea Irribarriari. Berak eman dio gainera Galanta. Zabaleta atzera Ozkaka doa. Aizko doa. Botu olea. Gaso Beñatek. Ez da ongi jarri Iker. Sotamanoz azezartada eman dion. Bergararrak. Danel. Bolea Zabalera. Kanpoa. Bigarren aldiz. Ados jaun Andreo Gados. Irribarriaren Aitona Manuel duzue. Ezkerreko burutxuria. Galanki sufritzen ari da. Beste asko bezala. Hor duzu errepikapena. Kanpoan garbi izan da. Bai, Elena. Joan gabe, Danel Elezkanoren ama bera, ondoan daukalako. Irribarriaren Aitona. Ez doa ingarri ematen. Ea hemen. Bai, barruko ertzaio izango du, bai. 16. Bolea Danele. Zabaleta berandu oso. Hor beti argi, berri. Eskarpa eta kenda peloto jo alu, eskarrantzatu bea, baina beti argi, berri. Danel. Ja, Soikerrek eta pasa. Gainean. Atzera Zabaleta. Asko jokatzen ari da etxarrendarra. Irribarriaren gantxoa txapara. Gustura entzun du Elezkano. Txapa hotxa, alako musikarik. Berriz aurretik horriak. Oraindik ez dute aurretik jartzerik lortu. Irribarriak eta Zabaletak bi aldiz partida berdintzea bai, baina aurretik jartzerik ez. 530 pilotaka da. Elezkano. Irribarria Sotamano zerantzun. Sokora Danelek. Eskotan egiten du jokaldi bera. Sokora. Zabaletak berak ere jokaldia. Danelek ere bai, gaizko
Danelena ere etzen ikaragarria baina. Suerte pixka bat, suerte dezente izan dik. Hemen duzu Zabaletarena. Eskerpa eta itxatxi zaiolako geho dejada hori. Arroa izan dek, Baina hor eskerpa eta itxatxi eta ezin eraman. 18-16. Beñat atxeden setean, gainerako hirurak aldageletara, gu iragarkietara. Hemezortzi eta 16, gorriak aurretik dira. Bi berdintze izan ditugu, baina aurretik jartzerik ez dute lortu oraindik urdinek. Eta partida badoa, bi tanturen aldea handia da garaiotarako. Irabazteko bakarraren aski. Elezkanoren sakea. Irribarriak boleaz indartsu. Atzera Beñate. Ongi Danel. Indarrean Irribarriak ere. Orain ezkerrez Ormabikoa. Kanpora joan zaio. 19 eta 16. Galdutakoetan dago aldea. Galdutakoetan dago aldea. Elezkanok 4 egin eta 4 galdu. Resustak 2 egin eta 4 galdu. Ez dira datu honak, baina aurkariek galdutako asko bai dituzte. Irribarriak 6 egin eta 8 galdu. Eta Zabaletak 2 egin eta 5 galdu. Bien artean 13 galdutako. Asko ditu eta hor lehen esan dit. Daukean joak inda beak partidu guztietan agindu gaur bai, askotan. Baina galdutuen partidutan olako geunetan galdu die. Galdu behar da baino gehiago eta bukatzeko zailtasunek izan. Eta gaur antzeko pasatzen ari zaie. Txokora Danelek. Eraman Zabaletak. Hor eskuinez ezin pasa. Zabalean ere ezkerrez jarri da Beñat. Ustekabean harrapatu. Zabaleta. Resusta. Indarsu. Golea gaiztoa. Eraman eta barruan da. Ezkerrez berriz ere kontragantxan Beñat. Atzera. Eskuin Sotamanoz, ezin pasa. Eskuin bolea gaiztoa du ordea. Irribarria. Erki. Illadoa. Gantxoa ona. Eta kanto. 17 eta 19. Zer nolako tentsioa dagoen. Eta zer nolako guia, azantza. Hau da Xaribaria. 17 eta 19. Gantxo erra izan da. Irribarria 16 eta 11 galtzen duen urruntxe esan dit. Aurre batzain beharra zeok eta urruzko asko zabeko bilatzen pelota eta rematatzen da. Eskargatxoa funtzionatzen ari zaio buruzkoa. Gero egin dizki hankasartzen, baina tanto beharrak egin dizkiek eta pelotan ondo bilatzen da ondo rematatu.
Sake aurko luze. Golea zerantzun aukera. Ez dio ezer egin. Zabaleta. Txokora, errematea. Pasa egin du. Irribarria. Zefeko eman duen, Indarra hundian gainera. Jokotu txokoa. Eta efektua ere galanta. 27 asko balio zuen tanto honek. Hau errematea aparta izan da. Elezkano behin duen errentzuena. Sakeak 20, erreferak 17. Gero eta zailago dute txapela favoritoek. Rezusta. Iaz baino hobeto iritsi da Jokoz. Beñat aurtengo finalera. Ezkerbolea indartsua Ikerrek. Beste bat bien tartera. Erki Beñat. Zaintasuna jarri gainera. Kantsoa erdi bihurritua ongi Danel. Eitsi Zabaleta. Eskura eman dio. Seiron pelotaka pasaizkie. Asa ituzte bai. Final gorra eta tensio handikoa doa. Ez nahi bezain distiratsua. Zabaleta. Halere, Josan, Beñat Rezusta fresko dagoenean. Errematearen bila joateko ere deseroso, oso, beti alderantzizko, orain ere golea ikaragarria eraman Danele. Beti saitxet ibiltzen Txikitzera eta tanto 21 eta 17. Saitxeti jotago pelotarik handi olkitzegi eta beti azkar eta biziak eatzetik eta oso. Eta ezken normali jotzen ez dutenean ere alderantzizko efektuarekin eta oso deserosoa da. Eta Danele momentu gabenak oantxe. Antorik ederrenak orain egin ditu Danelek. Txapel gabe dagoen bakarra laukote honetan, Danel da. Partidu zail jarritako, zail jarrianen, bi aurrelarike, momentu gobena, momentu politena. Errematerik onenak behintzat. Ez dute distira handiko partida, bi aurrelariek. Atzelarien partida gehiago izaten ari da. Bai, gogorra eta atzelarien partida izaten ari da. Atzelariko gara zikeragarri partiduko pizio behar eraman die. Aurtengo txapelketan makina eta alditan egin dituzte, 5 tanto jarraian Irribarriak eta Zabaletak. Orain zergatik ez pentsatu eta dena ematera joan beharra daukate. Tantoz tanto, lehenzi ondorengo hau. Aldi berean, bakarra falta. Gorriek txapeldun izateko. Aitarek negin eta ordoa Danel. Irribarria Sotamano. Aztertu intzaio eraman. Golea indartsua. Txokora Danelek. Loratua. Txokora Irribarria. Jaso eta berak ere jokandia. Ireki gainean da eta tanto. 18garrena. Baina zenolako erremateak egin behar izan dituen tanto bukatzeko. Bai, hor defensa ikeragarri erakutsik ere matematikoa izan dalako, gain zer resultatzeoa. Oraindik ez da deus erabaki. Eta 21.
ze pilota eraman duen. Eta berak ere efektu pixka bat eman. Bat gehiago jotzera beharko du Irribarria, baina bat hori txaparen gainean izan da eta Beñatek ez du garaiz iristerik lortu. Sakea Zabalera. Jaso. Bien tartera nahi zuen, ez zaila nahi bezala irten. Bizi, Daniel. Pilotari bizien atera ite, Jose. Bai, horrek itzen ditzek atzereko tantotan. Buelta horrekin ekarri, pelota horrekin lehen 16-11-tik. Bolea, luzea. Eraman eta ireki Ikerrek, berak aukera, atzera. Ibilian ere. Zer pelota, Gantxoa ez dio abiadurarik eman. Ezker bolea txokora eta 19. urdinentza. Hau da tensioa. Zeu! Zenbat sufritzen ari diren. Hainbat eta hainbat jarraitzaile. Ez bat eta bi. Ez 100 eta 200. Danielek defensa ikara garria. Baina zer pelota gara matitu. Eta hor bere abagunea erki aprobetxatu du Irribarriak. Ni biharren erdiko Irribarriak gelditzen hau. Txapelketa baten, final baten zailedek. Lotxagabe jokatzea, lasai jokatzea, aukerak aprobetxatzea, tensio ikeragarri izaten dira nik uste. Hoi pasazaiela, Ikerreri. Erasan diola, tensioak. Bolea Damele. Ongi Iker, azterretik azterrera. Ez du gozatu, Danel kontra erasoan, gainean. Eraman Danelek, Zabaleta ere hortzen, baina Irribarriak jo du. Ongi eskatua, gainean. Txokora, hortxe da Zabaleta. Gozatua beha, gaizto, ongi Beña. Ongi luzatu gainera. Goleak da indartsua. Zabaleta. Barruan. Irribarria. Atzera, ezin bata. Txokoan, txapara! 22 Danel Elezkano eta Beña Rezusta. 2019 urteko Binakako txapeldun. Bi txapeldunen arteko besarkada. Eta poza. Txapelketa luzea jokatu dute. Luzea izaten da gaur egungo sistemarekin. Luzea da, baina alere gustatzen zait. Pentsa Espainiako ligan futbolean zer gertatu den. 7 jardunaldiren faltan liga erabakita dago. Ni genuke sistemarik aldatuko luzea da, baina azken jardunaldian ere beti izaten da zerbait erabakitzeko. Eta txapelketa luzearen finala ere gogorra eta luzea izan da. Eta azkenean bueltaka hasieran favoritu zen bilikotek. Bai, hasieratik denek aipatzen, ez bi hauek bakarrik, baina bi hauek denek aipatzen zituzten. Biak iritsi dira finalean urdinen aldeko pronostikoak egiten zituzten gehienek, apustuzaleek ere bai, haien aldeko joera zuten, baina gorriak hobeto sartu dira partidan. 4 eta 6 eta 6 eta 1 aurreratu dira. Eta horre markatu di partidu batzenen, Eta nik ala uste. Bai, pixkara etorritu, baina beti ezin pasa, zenbat indu 17. 10 eta 16. 10 indi, baina pasa ez dien, eta beti atzeti bilituko eta nik uste horre partidu markatu bat pixka bat. Sariak badara matzate, kantxaren erdira, podiuma ere jarri dute.
Alfombra gorri ere bai, Izarrei dagokiena. Eta Elena Azpeitia elkarrizketa setean prest. Laster izango Bai, Danel Elezkano era bat unkituta zegoen eta mesedez minutu bat eskatu digu bere onera etorri eta hitz egiten hasteko. Beraz, zai gaude. Dena den esan dezagun aurretik ere erabakita zutela Elezkano bigarrenak eta Arrezustak elkarrekin afaltzea, bi pelotarien jarraitzaileak diman elkartzea erabakita zegoen, galdu ala irabazi. Haze festa izango dan, gaur diman 180 persona izango dira Bergaratik eta Zaratamotik eta Dima bertatik denak elkarrekin gaur txapel preziatu hauek ospatzen. Badatoz, bi txapeldunak hementxe izango ditut. Hementxe daukat Beñarrezusta atzelari txapeldun berria, Danel ere badator, nik uste dut merezi duela bi txapeldunen irudi hau izatea, eta hemen txenditu biak unkituta, Beñarrezusta zoriona. Eskerrik asko. Bueno, haze finala bereziki bigarren zatitik aurrera. Bai, uste guk hori da. Zira hon bat inda, igual eran erregalon batekin, baina bueno, gero denbora dana iguala, ez? Gut tanto batzun aldi hartu, etorritxe zian, berriz be aldi hartu, eta bueno, biaren parte luzean sufritzen neu bintzat, ez? Hor, tanto askotan o geixenetan Jose asko ematen, ni alebana defenditzen, eta bueno, gero Danelek gutxi bizeban, bintzat tantu eitzeko, aurrian nahazteko, eta hola txapela irabazitza oso pozik. Bueno, laugarren finala jarraian bigarren txapela Beñat, marka handiak dira ja. Bai, oin gaurkoak ina pentsatzen gaur. Ba, hoxe, egun handisa, hola irabaztia zezanik ez, jundan bezala, ez du denbora gana, eta bueno, oin ospatzera merezi dauta. Eta hemen Danel Elezkano neukan, aldegin egin du. Zer aldatzera, elastiko aldatzera joan da. Segitu handa hemen elena. Bueno, ba begira, itxaron dezagun Danel etorri arte, galdutakoetan egonda bereziki aldea. Hobeto sartu zarete partiduan, 4-1 aurreratu zarete, 4-6 gero 10 eta 16 berdindu egin dute, baina inoiz ezin izan dute aurre hartu, baina. Bai, esan dauna, ez? Ba, hola defenditzen egon da, ba, ez egin ginoan erregala eta ustot horin daula, ez? Bintzat lanian segi, erai, ba, obligau ni bat masagen tantua bukatzera, eta hoxe, igual hortik etorri da, erak geixo erregalo da eta horretik aldugu eta bira. Danel Elezkano, zoriona. Eskerrik asko dena. Zure txikitako ametsa zen pilotari izatea eta zer da eta pilotaria bakarrik ez. Txapelduna, Danel. Bai, oso pozik ez. Egi esan. Txikitako amets bat beteot eta oso pozik nago egi esan. Usteot. Finalak gutxa asko aukin dauzela, baina gogorra izin dela, defendi dindugula, eta nik usteot bikote moduan merezi ginula txapel bat ez. Elezkano, bigarrenak eskaintza berezia dauka. Bai, duda barik, nik usteot. Nire partidu danak eta pilotak danak aitantzat direla, eta gaur bereziki ez, baina bueno, nahiko nauke bai gogoratu, bide guzti honetan lagundu ostien danakin, lagunekin, familiakin batez be momentu txarretan egoteagaitik, eta Zaratamokin, Dimakin, eta bai, mitxu pelotan lagundu ostien guztiekin. Segi podiumera sariak jasotzera, txapeldunoi, zoriona bioi beneta. Duela bizpairu urte galdu zuten aita Elezkanotarrek, eta Danelek esan duen moduan bere pilotakada guztiak beretzat dira. Unkituta biak, ez da harritzekoa. Hemen dituzue, lau finalistak, Serio, Irribarria eta Zabaleta, pozez txoratzen, Elezkano eta Arrezusta munduko hainbat bazterretatik izan zaituztegu gaur final honi begira, Mikel Zulogak, Dioskunez, Txileko eskupilota zaleak han izan ditugu, eta orain korrikarako ere prest dira. Txileko Santiagon apirilaren 13an eta Villa del Marren 14an izango dute. Kalifornian, Txinon eta San Franciscon ere badakigu jende asko dela final honi begira.
denoi goraintzi. Eduardo Ruiz de Gordejuela, Kutxabankeko zuzendari nagusia, eta Lorea Bilbao, Bizkaiko Foru Aldundiko diputatua, ari dira sari banaketan, eta baita Maria Solana, Nafarroako gobernuaren bozeramailea ere. Txapeldun El Ezkano bigarrena eta Rezusta. Final erra jokatu dute. Intentsitate handikoa izan da 670 pilotaka da. Ordu eta 17 minutu eskas. Bere ala harrapatuko ditugu Irribarria eta Zabaleta. Txapelketa handia jokatu dute, Josan. Bai, bibikotek, hor amartutu azkar lortuzkien El Ezkanok eta Resustak eta gero izan ziren, hola motxelaldia eta buka eran pizka relajatu zuen, baina gaintzen txapelketa ikeragarri inde eta gero El Ezkanok eta Zabaleta Irribarriak, bai, batipat semifinaletan, atzeneko ligila hortan, erakustaldia hundintzizken, eta denai pasara hundik emantzizkenen.